Gaur kontzertu honetan elkartzen garen txistulariok, bihotza unkituta dugu orain egun gutxi gure lagun eta laguntzaile handi bat joan zaigulako. Amaia Apaolaza. Berari esker egin ahal izan ditugu kontzertu hauek ahalik eta txukunen. Ekoizle musikala primerakoa baitzen euskal musikari handientzat. Baita txistulari herri musikari apalentzat ere. Goian bego, aurten jada gurekin ez dagoen Amaia. Eta ardezala eskaintzen diogun Donostiako eskolako dantzari txikien poza.